Hasierako susmoak bete egin dira. Gaur eguerdian, Urumea ibaian aurkitu duten gorpua, Iñaki Garzia desagertutako donostiarrarena da. Arratsaldeko ordu bata hogei gutxiagotan, lanordutik kanpo kirola egiten ari zen ertzain batek, uretan gorpu bat ikusi eta berehala pasatu abisua. Martutenen arteleku parean, Kristobaldegi komentuaren atzean topatu dute. 3 ordu laurden geroago, txalupa motordun baten laguntzaz, handa batean atera dute hilotza suhiltzaileek. Dokumentazioa gainean zeramala eta momentuan baieztatu dute biktima bila ari ziren gaztea zela. Lagunak ere ertzaintzak abisatu bezain laster gerturatu dira bertara. Lur jota eta aurpegilunekin Iñakiren arropa ezagutu dute. Ordu biak aldera dagoeneko Donostiako mediku auzitegira eraman dute gorpua autopsia egiteko, baina itxuraz ibaira erorita hiltzen gaztea. Gaur justu 2 aste dira Iñaki desagertu zela. Martxoaren 22an kuadrilarekin sagardotegian egon ondoren beste lagun batekin geratu zen Astigarragan. Gauerdia pasata agurtu zuten elkar eta Donostiara oinez itzultzea erabaki zuen orduan. Goizeko ordu bat aterritan ikusi zuen gizon batek azkenekoz. Ibai ondoko bidexka batean eserita laguntza eskaini zion, baina Iñakik ezetz esan da aldegin zuen. 2 asteren ondoren lagunen bilaketak amaiera gaiztoa izan du.